gertatu da. Min egitea, ez zen nire helburua. Damutzen 200.000 nago. Gauzazko jaso da iraganean, zuen pozoia hemen loretu da. Ezgarri orain gisa jor begia, etzarete hona etorri damutzera. Min egitea, ez zen nire helburua. Damutzen 200.000 nago. Egurre Adri! Barbada gertatuko da. Min egitea, ez da nire helburua. Damutzen 200.000 nago. Damutzen 200.000 nago. Damutzen 200.000 nago. Wisconsin, Oklahoma, Ohio izan manen! Y otro lunes más, de llover no va a parar. ¿Y qué vas a hacer tú? Yo no pienso ir a podar. Yo me iré al bar a beber.
2006 urtea da Senegalen. Boubacarrek bere semeari eta alaba txikiari agur esan, emazteari azkeneko musua eta autobusera igo da. Mafiak zuen dirua lapurtu dio, lan bat eskainiz iritsi beharreko herrialdean. Larri eta zorionez uzirik dago, baina bere familiak hilabete 2 pasa arte ez du berari buruz zer jakingo. Autobus geltokiak